Kaixo, ni bai naiz eta nire esperimentua erakutsiko dizuet. Horrekin suziria jaurtitzea, materialak. Esnea. Kolorantea, sotzak eta goma alba zatiak. Eta saboia. Eta platera. Lehenengo pausua. Esnea urrarekin botatzen dugu platera. Hurrengo pausua. Botatzen dugu kolorantea esneara. Gorria, urdina eta urria. Hurrengo kolorantea urria da. Eta azken kolorantea urdina da. Orain, sotz bat saboi pixka bat hartzen dugu. Botatzen dugu goma alba zatiak eta begira nola ateratzen da koloreak. Begira. Ikusteko nola ateratzen da koloreak. Si botatzen dugu gotita bat esneari, ateratzen da gehiago kolorea. Goma alba zatia moztu du efektua egiteko. Zergatik gertatzen du hau, zergatik saboia apurtzen du tension superficiala eta horrela gure suziria mugitzen da. Kartulina dago zapatero eta bestea amiarma da eta bitxo hauek flotatzen dute uran eta ez dute hunditzen. Eta ondoratzen zergatik tension superficialatik. Ez da funtzionatzen esnearekin. Hau behar du esnea eta urra. Kolorante gehiago botako dut eta orain lasterketa bat egingo dugu. Bat, bi eta hiru. Eta orain, berriro hartu. Gehiago. Irabazi du hau, eta hau, eta eskatu dago, eta hau. Venga. Eta listo. Oso ondo, Ibai! Mila esker zure esperimentuagatik,